kategotu. Edo, paraldean esaten dute, eta lehen ikusi egin duguna, kejemartatu, hori da nire eskatu, kejemartatu, so, sento, iparaldeko sento, usatzen zait. Iparaldeko baten bat dugunen? Edo, egoaldean, esaten da, konoskatu. Ez que beti daukate tu, beti daukate tu. Konoskatu. Okay. Okay, egin dugu gauza. Orduan, esaten baldin badugu, kahultu, hori da zentua, kahultu edo kejemartatu edo konoskatu gauza bera esan ezu. Zuek, zuek nahi duzue. Libria. Zuek hartu zuek. Zehoain egingo duzuek elkarrizketa. Zertitzen du? Gainara da. Edo, orduan konoskatu, eta, norbait galdetzen badizu hori, zer esatu dizu? Ni ondo, zer dut, ondo. Eta, esaten dugu, Tamegoma, ni ondo nago. Makordatzen duzu ikusi egin dugun bi ditzez ez eta ta, orduan ta hori esan nahi du naiz ni, ta me, naiz naiz, exacto, nago. Bai. Tamegamai, orduan, tamegamai. Osondo, edo, tamegobra. Osondo. Fine. Ezazu, nahi duzun, galdera, izan leke katoltu, kejemartatu, hartu nahi duzuen elandalki. Nola zaten duzu? Esan dezake hori? Bai, nik esan dezake. Eta, nik orduan, zuek hartuko duzue galdera, eta zuek hartuko duzue erantzunen bat, edo tamegamai, edo tamegobra. Bai? Orduan, eskatzen dizudanean, mesedez tutik, eta galdera egin. Orduan, zutik, kukik ikusteko noden, osondo? Kakaiboltu, zeini. Hori. Bai. Osondo. Eskerrik asko. Gora boz. Amaitu. Pasa? Konoskatu. Zeini. Zui. Tamegobra. Konoskatu. Me gusta. Beste bat, beste gauzen bat egin dugu. Zuk zeinekin zaiz?
A ver, pero sem calor aquí. Está isso. Ah, vale, bueno, egin galdera. Che marca? Che c'è marcato? Che c'è marcato? A ver, egin zu, era donde la fasta. A ver, egin, dal fasta cu masando aquí. Che c'è marcato? Vai. Che c'è marcato? Cercas seni. Também o mai. Também não é? Oh, show não. Segue na ropa Maia, é? Maia é sim novia. Vale. Orduan, egin guduko, kuan dago zela. Zan guduko